neurriak aintzat hartzen ari direla onartu du, eta ez du atzera bota puntu hori. Osakidetzan aurrez emana zaie bi sareetan batera jarduteko era medikuei, baina mahai gainean dago han ere aldatzeko eskea justu kontrako norabidean. Elkarrekin Podemosiuk berriz esklusibotasuna ezartzeko proposamen bat eraman du, hain zuzen ere Eusko Legebiltzarrera. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburu Gotzone Sagarduik atzo Onda Zeron egindako elkarrizketa batean nabarmendu zuen ordea, jardun esklusibo hori berriz eskatzen hastea ez dutela aztergai gaur egun Osakidetzan, ez da aldaketarik espero. Asteburuan hizpide izan dute gaia talde politikoek eta Elkarrekin Podemosiuk esklusibotasunaren aldetik egindako proposamenaren alde egiteko asmo argia soilik Euskal Herria Bilduk erakutsi du. PSeko ordezkari Ekainrikok lehen esklusibotasun hori indarrean zegoela oroitarazi du eta kentzea erabaki zela. EAJko ordezkari Aitor Urrutiak aztertzeko erako gaia dela azaldu du. Hala, Nafarroan ere desadostasunak agerikoak dira. Euskal Herria Bilduk, Podemosek eta Ezkerrak ez dute nahi esklusibotasunak kentzea. Navarra-Suma ordea ados dago aldaketarekin eta geroa baik aztertu egin behar dela esan du. PSnek aldaketa aurrera ateratzeko Navarra-Sumaren babesa beharko du. Sagarduik atzo ez zituen gai horri buruzko galderak bakarrik erantzun behar izan, ozentzen ari dira Osakidetzaren funtzionamendu orokorrari buruzko albisteak eta horiek ukatzeko egin zituen adierazpenik gehienak. Larrialdi zerbitzuetan dauden arazoen inguruan esaterako kolapsorik ez dagoela esan zuen. Arratsaldeon guztioi, osasuneko langileen esklusibotasunaren bueltakoa aipatuta, osasun arloko gaiekin jarraiki COVID-19aren egungo egoera sakon ezagutzeko Miren Basaraz mikrobiologoa gonbidatu dugu gaur eguerdiko magazinera. Bestak beste, maskararen erabilerari heldu dio Basarazek. Elkarrizketa osoa 11 puntu satarian duzue ikusgai. Jende asko pilatzen den lekuetan, gaizki aireztatuta dauden lekuetan, eta bar, komeni da momentuz jarraitzea maskarak erabiltzea, ezta? Baina hori hasieratik genekien, ezta? Arrisku bat dagoelako, eta arrisku hori baita ere pertsonaren arabera, bere egoeraren arabera, esan nahi dut bere egoera inmunearen arabera, osasuna egoeraren arabera, baloratu beharko du ea benetan erabili behar duen ala ez, ezta? Esan bezala leku edo leku horietan non jende asko pilatzen den eta non aireztapena txarra den. Bestaldetik gai ekonomikoei helduta, uste baino bilakaera hobea izan zuen barne produktu gordinak urteko azken hiruhilekoan, nahiz eta uztailaz geroztik jarduera ekonomikoak balaztari sakatu dion, moteltzea ez da hainbeste nabaritu urteko azken hiruhilekoan eta BPGA uztailetik irailera bitartean baino 30 azkarrago handitu da. Atzo Eustatek urteko hazkundearen datu aurreatua eman zuen, nahiz eta oraindik behin-behinekoa izan, Eusko Jaurlaritzak egindako aurreikuspenaren pare geratu zen 2022ko hazkundean BPGA 4,3 handitu zen. Nahiz eta sektorekako informaziorik ez duen eman, estatistika erakundeak nabarmendu du alor ekonomiko guztien balio erantsia hazi egin zela, baina 2021an baino motelago. Enpleguari dagokionez, lanaldi osoko lanpostuetan kopurua uztailetik irailera artekoa baino 0,1 handiagoa da, eta iragan urtean baino 3,1 handiagoa. Orotara 2021an baino 30.000 lanpostu gehiago sortu ziren iaz. Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazioa geldirik egon da azken asteotan, izan ere ituna negoziatzeko mahaia abenduaren 21an bildu zen azkeneko aldiz, eta adostasunik gabe amaitu zuten bilera. Negoziazioan aurrerapauso bat eman nahian, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailari bitartekaritza lanak egiteko eskatu zioten joan den astean. Patronalak ere onartu zuen bitartekaritza hori dela eta atzo batu ziren lehen aldiz hiru aldeak. Elena Pérez Barredon, laneko sailburu ordeak, bi aldeen proposamenak entzun zituen eta beste hitzordu bat antolatu du urtarriaren 23rako. Baiezkoa eman dute sindikatuek baita patronalak ere.
Lehen bilkura bukatuta, sindikatuek adierazi dutenez, norabide aldaketa egon da Bizkaiko metalgintzako lan gatazkan, eta sindikatuek espero dute patronalak ere norabide ez aldatzea. Bestela akordiorik ezean mobilizazioekin jarraituko dute. Dirik ez, gaurko bileraren inguruan, 23ko bilerara alde guztiak baieztatu dugu gure asistentzia, eta zentzu horretan behintzat bide bat irekita dago mahai batean jesartzeko. Hori dela eta guk gure negoziatzeko borondatea azaldu dugu, baina baita ere argi daukagu patronalari tokatzen zaioela mugitzea. Nolabait patronalak bere jarrera aldatzea, bere tinkotasuna eta bere itxiera aldatzeko, negoziazioari bidea zabaltzeko nolabait eta korapiloa askatzeko. Euskal Herriko pentsioen mugimenduak 5. urteurren ospakizuna egin zuen atzo eta aldarrikatu zuten milaka arrazoi dituztela kaleetan jarraitzeko. Gainera pentsioen erreformaren 2. zatiaren aurka egingo dutela aurreatu dute. Entzun jarraian Jon Fanon eta Jospo Barrutia Bizkaiko pentsioenak martxan plataformako kideak. Oraindikan gutxienezko pentsioak oso baxua dira. Adibide moduan, pertsona bat, jubilatu bat, kobratzen duen pentsio kontributibo bat, eta 75 urtetik gora izan da, bera bakarri bizi badala, bere gutxienezko pentsioa izango da 723 euro. Ehuneko ia 50 1000 eurotara ez da urrik eman ere ez da heltzen. Asko eta asko 400, 500, 600 eurotako pensioekin bizi dira. Bueno, bizi ez. Mantentzen dira, ez dakigu nola mantentzen diren, ez? Bestaldetik martxoaren 3ko zentroa sortzeko epea luzatu dute, biktimek eskatuta, elkarte memorialistek denbora gehiago eskatu dute oroimenezkoaren fundazioa sortzeko, estatutuei ekarpenak egiteko Euskal Herria Bilduk salatu du, EAJ eta PSE bizkarra ematen ari zaizkiela biktimei. Euren ahotsa aintzat hartua izateko eta ekarpenak egiteko denbora gehiago eskatu zuten, eta azkenean izango dute. 1976ko martxoaren 3an izan ziren gertakariak gogoratzeko Gasteizen eraikitzekoa den oroimenezkoaren fundazioaren estatutuak atzo ziren onartzekoak Gasteizko udaleko gizarte politiketako batzordean, baina atzeratu egin zuten bozketa izan ere elkarte memorialistei joan den astean jakinarazi zieten 3 egun baino ez zituztela txostenari ekarpenak egiteko eta kezka agertu zuten zutelako denbora askirik estatutuak aztertzeko. Are udal talde guztiei eskatu zieten estatutuen inguruko tramiterik ez abiatzeko memoria gara ekinaldiak eta biktimen elkarteak horiek aztertu eta batzarrean berretsi arte. Badatzo goizean atzera egin zuen Gasteizko udalak eta bertan bera utzi zuen estatutuen dokumentazioa aztertu eta onesteko emandako 72 orduko epean. Puntu hori eguneko gai zerrendatik kanpo geratuko zela jakinarazi zuen Bizikidetza saileko zinegotzi Miren Fernandez de Landak goizean. Larunbatean Sadarreko armaietan Gazte Koordinakunde Sozialistako kidek pankarta bat erakutsi zuten hainbat minutuz eta hori ikusita, baimenik ez duten ikur guztiak kentzeko agindua eman zuen Espainiako poliziaren koordinatzaileak estadioko segurtasun indarren buruak. Beste batzuen artean eskegita zeuden ikurrin bat eta Nafarroko bandera bat kentzera joan ziren agenteak, txistuak eta protestak eragin zituen horrek eta azkenean ikurrak erakutsi ahal izan ziren. Darko Brasanak jokalariari kamiseta eskatzeko aur batek zuen pankarta kentzen ere saiatu ziren. Eneko Konpains Euskal Herriko Unibertsitateko Konstituzio Zuzenbideko irakasleak jarri zituen han ikurrina eta Nafarroko bandera. Bada berekin egin dugu konexioa gaur, gertatu eskubide urraketaz gehiago jakiteko. Segurtasun guardiak esan zidan ezin nintzela pasa Euskal Herriko armarria zuen bandera batekin dela eskandalo bat ez dagoena nondik hartu, ez? Azkenean poliziarekin eta beraiekin diskutitzen lortu nuen
pasatzea. Baina sorpresa izan zen, behin eskegita banderak berriz ere etorri zirela, exigitu zidaten kentzeko nik uko egin nio. Orduan, haiek oso modu zabarrean kendu zituzten, arbitrariotasun osoz, inolako lege oinarririk gabe, nahi zutena eginez. Eta beraien arabera behintzat, klubaren aginduz. Kulturarlora salto biloko Guggenheim Museoak aurreko urteetako anbizio asmo eta bikaintasun berarekin ekingo dio 2023-ari. Hala adierazi zuen Juan Ignacio Bidarte zuzendaria behintzat atzo emandako prentsaurrekoan. Guztira 7 erakusketa egingo dituzte aurten, horitatik lehena Juan Miró errealitate absolutua Paris 1945, otsailaren 10-etik aurrera egongo dena ikusgai. Eta eguneko lerroburuekin bukatzeko kanporatu dituzte Luezaraten gotortutako ekintzaile guztiak. Alemanako herriskako mehatzeko tunel batean gotortuta zeuden azken 2 ekintzaileak. Bere aldetik, Alemanako mugimendu ekologistak poliziaren indarkeria salatu du. Bada astearteko lerroburuak aipatuta, Bizkaiko Metalgintzako sindikatuek atzo izan zuten bileran sakonduko dugu. Jarraian aipatu bezala patronalak eta Metalgintzako sindikatuak hilaren 23an aipatuko dira berriz. Bi aldeek beren proposamenak azaldu dizkiete Jaurlaritzari eta ark zehaztu du hurrengo hitzordua. Elak nabarmendu du mobilizazioak direla lan ituna lortzeko modurik onena jara durreta. Eusko Jaurlaritza bitartekaria izan da lehendabiziko aldiz eseri dira FEDEM eta sindikatuak Bizkaiko Metalgintzako lan hitzarmena negoziatzeko. Lehen hartu emanean ez da aparteko aurrea pausurik egon. Hori bai, Jaurlaritzak egindako proposamena bi aldeek onartu dute. Hau da, hilaren 23an berriro batzartzea. Berri handirik ez, gaurko bileraren inguruan, 23ko bilerara alde guztiak baieztatu dugu gure asistentzia. Eta zentzu horretan behintzat bide bat irekita dago mai batean jezartzeko. Elena Pérez Barredo laneko sailburuordeak sindikatuen eta patronalaren proposamenak entzun zituen. Izan ere, alde bakoitzak bere eskaerak jarri zituen mai gainean. Non alde bakoitza bere proposamena jarri dituen mai gainean. Abenduaren 21an azkenekoz bildu zen Bizkaiko Metalgintzako negoziazio mai ofiziala eta adostasunik gabe bukatu zen. Hala lan gatazkan konponbidea bilatzeko asmoz, Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu zuten Komisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek eta patronalak onartu zuen. ELA sindikatua ere bertan izan da, naiz eta bere ustez, bilerak negoziazio mai ofizialean egin behar diren. Horrez gain, ELAren iritziz, hitzarmen duina lortzeko modurik onena mobilizazioak dira. Bide egokiena, greba egun gehiago konbokatzea eta mobilizazio gehiago aurrera eramatea.
Edo nolare sindikatuek espero dute patronalak norabide aldatzea. Nolabai patronalak bere jarrera aldatzea, bere tinkotasuna eta bere itxiera aldatzeko, negoziazioari bidea zabaltzeko nolabait eta korapiloa askatzeko, ezta? Urte bete baino gehiago luzetuta, 56.000 langileri eragiten dien ituna berritzeko negoziazioa. Ordutik, 20 bilera baino gehiago genituzte PMek eta sindikatuek. 2022an gainera, beharginek 11 grebagun egin zituzten. Eta mobilizazio horietan parte hartu zuten hainbat langile deklaratzera deitu dituzte egunotan. Norabide aldaketa egonda Bizkaiko metalgintzako langatazkan, baina akordiorik lortzen ez badute mobilizazioekin jarraituko dutela argi dute sindikatuek. Eta esan dugu lehenxeago ere Euskal Herriko pentsioen mugimenduak oso bizirik dagoela aldarrikatu du bere sorreraren 5. urteurrena ospatzeko atzo antolaturiko elkarretaratze eta kale-jiretan ikusi. 5 urte bete ditu Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. 5 urte hainbat mugimenduetan eulitakoek mezu anonimo bat jaso sustanetik Bilboko udaletxearen atarian biltzeko. Gutxira baina pentsioen 0,25eko igoeren aurkako aldarriak Euskal Herriko hainbat herrietara zabaldu ziren. Protesta egon gizartean bazegoen da, kezka ere bazegoen, ez? Kontua da, Rajoyren 0,25 horrekin, ja, 4. urterako uste dut, izan zela, jentea, nolabait, esplotatu zuen. Pentsioen mugimenduak urteen poderioz bestelako helburuak ditu. Aldarrikapen historikoa izan da 1.080 euroko gutxieneko pentsioa. Gaur-gaurkoz lortu ez dute, baina argi dute borrokari eutsiko diotela hori lortu arte. Oraindikan, gutxienezko pentsioak oso baxua dira. Adibide moduan, pertsona bat, jubilatu bat, kobratzen duen pentsio kontributibo bat, eta 75 urtetik gora izan da, bera bakarri bizi badala, bere gutxienezko pentsioa izango da 723 euro. Eguneko iaia 50 1.000 eurotara ez da urrik eman ere ez da heltzen. Asko eta asko, 400, 500, 600 eurotako pensioekin bizi dira. Bueno, bizi ez. Mantentzen dira, ez dakigu nola mantentzen diren, ez? Emakume pentsiodunen egoera are latzagoa da gainera. Izan ere, 225.000 emakume pentsiodun gutxieneko pentsioen azpitik daude. Para que nos suban la pensión, que con la pensión que tenemos no podemos llegar ni al fin de mes. Más mismo para las que cobramos una porquería, porque cobramos una porquería, vamos. Horrek adierazten du, ze motako arazoa daukagu aurrean. Borrokari eusteko, baina ospatzeko ere eguna da 5. urteurrena. Izan ere lorpenak izan dituzte, tartean 2013ko PPren erreforma indargabetzea. Lortu ditugu gauza batzuk. Eta behar bada interesgarria izango da, aurten izango dugun igoera, pentsio igoera. Hego Euskal Herrian 645.000 pentsiodun daude, biztanleriaren 22,6 dira. Eta indartuta dago mugimendua, gero eta gehiago dira gainera, eta urratzak ematen ari dira. Hori bai, zapi gorria soinean kalean jarraituko dutela argi dute. Pentsioetan justizia lortzeko jarraitu beharra, baino besterik ez dago, jarraitu behar dugu. Estamos aquí todos los lunes y lo que haga falta, sí, hasta la muerte, hasta la muerte. ¡Esta batalla! ¡La vamos a ganar! ¡Esta batalla! ¡La vamos a ganar! Bestoldetik alik eta zentral eoliko gehien jarri du Eusko Jaurlaritzak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, hala erakutsi zuen atzo Arantxa Tapia ekonomia garapen eta azpiegituretako sailburuak Euskadi Irratiko Faktoria saioan egin zioten elkarrizketan esan zuen zentral eolikoak ikusi nahiko lituzkela energia berriztagarrien lurralde plan sektorialak proposatutako 78ko kalekuetan. Tapiak etortu zuen ere oraindik beste urte eta erdin edo 2 urte beharko direla plana onartzeko. Eta horregatik azpimarratu zuen bizkortu egin behar direla energia berriztagarriak jartzeko baimenak.
gure biztanleriak eta gure enpresek bertako energia eta energia berriztagarria izateko aukera handiagoak izango lituzkela. Hori bai, ondo aztertu behar da guztietan, ez bakarrikan ingurumen ikuspegitikan, baizik eta benetan haizea ote dagoen eta haize hori erabilgarria ote dagoen. Plan honek hori aztertzen du nolabait, baina gero xehetasunez jaitsi behar da leku bakoitzera. Baina benetan energia berriztagarrien alde egin behar baldin badugu, guk ere gure ikuspegitikan eta gure lurraldean ere ezarri behar ditugu. Baimen guztiak ondo beteta, berme guztiak ondo beteta, baina une honetan dugun menpekotasun ikaragarri hori jaitsi nahi baldin badugu, horrelako instalazioak jarri beharra daude bai ala bai. Espainiako gobernuak urte bukaeran izan duen agenda zabalean kasik ustekabean igaro da abenduaren 27ko ministro kontseiluak onartutako dekretuan plastikoaren ingurukoa, baina dagoeneko indarrean dago Hego Euskal Herrian ontziratu gabeko janari gehiago salgai jartzera behartzen duen legea. Plastikoa gutxitzeko beste urrats bat da, baina debekuetan zirrikitu ugari utzi ditu, baldin eta azken helburua bada plastikoaren erabileraren benetako norabide aldaketa bat egotea. Izan ere, banaketa sektorearen indarrak salbuespen ugari lortu ditu legean, frutak eta barazkiak aurrerantzean ere plastikoarekin estalita saldu ahal izateko. Supermerkatuek 2023 honetan bete beharrezko erronka batzuk dituzte. Elikagaiek txikizkako saltokiak ezartzen ari diren berrikuntzetako batzuk oinarrizko elikadura produktuei beza jaistea eta aurten indarra sartuen plastikoaren gaineko zerga berezia dira, baina ez dira horiek datozen hilabetetan hartu beharko dituzten neurri bakarrak. Klima aldaketaren eta elikagaiak alferrik galtzaren aurka borrokatzeko gobernuaren gidalerro berriek hainbat aldaketa dakarte, bereziki frutari eta barazki freskoari dagozkienak. Eta horiek eragin zuzena dute Hego Euskal Herrian ere. Izan ere elikagai mota horiek saltzeko eta erosteko modua aldatu egin dute. Hori dela eta plastikozko ontzi gutxiago, ontziratu gabeko elikagai gehiago eta fruta itsusia ikusiko ditugu erosketak egin ohi ditugu saltoketako apaletan. Arauak dio debekatuta dagoela fruta eta barazkiak plastikozko ontzietan saltzea baldin eta kantitatea 1,5 kilo baino gutxiagokoa bada. Horrekin batera 400 metro kuadrotik gorako txikizkako saltokietan ontziratu gabeko produktuek 120 okupatu beharko dute gutxienez. Testuinguru horretan alternatiba gisa denda batzuetan paperezko poltsak edo kotoizko poltsa berrerabilgarri eta biodegradagarriak eskaintzen hasi dira. Beste toki batzuetan kartoizko kasetan saltzen hasi dira zenbait fruta, hala nola larainak eta sagarrak. Gainera erosleek beren ontzi berrerabilgarriak eraman ahalko dituzte fruta eta barazki kopuru txikiak erosteko. Hain justu abendu amaieran iritsi ziren erabaki horretara ekonomia zirkularraren ezarpenean aurrera egiteko eta 2025 eta 2030erako ontziak birziklatzeko helburu berriak lortzeko. Xede nagusia datozen urteetan plastikoaren kontsumoa murriztea da, baliokate osoari eragingo dioten aldaketen bidez, nahiz eta aldaketa handiek bereziki lehen sektorean eragingo duten. Gaiz aldatuta berriz Eusko Jaurlaritzak errekurtsoa jarri du, Errioxako Kontseiluaren betoaren aurka Arabako mahastiak zigilu berriak behin-behineko baimena jaso zuen urtea amaitu baino lehen, baina uzta jaso ondoren beraz aurtengo uzta Errioxako zigiluarekin merkaturatu behar izan dute. Gainera Errioxako Kontseiluak esklusibotasuna exikitu zuen eta horrekin batera eskatu du urte bat egotea merkaturatu gabe zigilu batetik bestera aldatzeko. Nerea García. Eusko Jaurlaritzak gora jotzeko errekurtsoa aurkeztu du Nekazaritza Ministerioan Errioxako Kontseiluaren betoaren aurka. Kontseiluak exigitu zuen mahastien eta upategien esklusibotasuna eta horrekin batera eskatzen du urte bat merkaturatu gabe egon behar direla upategiak zigilu batetik bestera aldatzeko. Gauzak horrela Eusko Jaurlaritzak beto horren aurka jo du. Urriaren 18an EAEko aldizkari ofizialak jaso zuen Arabako mahastiak zigiluaren behin-behineko baimena. Estatuan merkaturatzeko ahalmena ematen die Ardoazor marka berriaren barruan zabaldu nahi duten upategiei. Hala ere, mahats bilketa amaituta zegoenez, 2023ko uzta izango da izendapen berriarekin merkaturatutako den lehena. Baina hori egia izateko estatutuak onartu behar dituzte.
Horretarako Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abra elkartu behar dira eta sormarka berriaren araudia onartu behar dute. Hasieran urriaren azkeneko asterako aurre ikusita zegoen bilera. Alabaina oraindik ez dira bildu, beraz ez da aurrera pausorik eman. Ingurumaria honetan aipatzekoa da Errioxako Kontseiluaren desadostasuna. Adierazi duenez, upategien eta maaztien esklusibotasuna exigituko du. Eta ez hori bakarrik, Kontseiluak dioenez, urte bat merkaturatu gabe egon behar dira upategiak zigilu batetik bestera aldatzeko. Neurri honek izugarrizko eragina izan dezake upategien erabakian aurrera eramaten bada. Gainera, Espainiako Nekazaritza Ministerioak bermatzen du. Izan ere, Luis Planas ministroa urtarrilaren lehenengo astean beto honen alde agertu zen. Gauza korrela Eusko Jaurlaritzak gora jotzeko errekurtso bat aurkeztu du Nekazaritza Ministerioan Errioxako Kontseiluaren betoaren aurka. Bitzo Ororoz Kontseilu ordeak adierazi duenez, ez dago kompetentziari bi zigiluen artean eta biak bizikidetzan bizi daitezke. Ohiko aurpegia zalu zaio neguari azkenik abenduan eta urtarrieko lehenbiziko egunetan egunak epelak izan ziren oro har, nahiko idorrak ere bai joera hori nabarmen aldatu da, baina hotzak eta euriak hartu du Euskal Herria orain. Lehenbiziko elurteak ere izanak dira zenbait zonatan eta espero da elur mailak bera egitea datozen orduetan. Horrez gain, uholda arriskua dago hainbat udalerritan eta zenbait erakunde eta zerbitzuk jadanik hartu dituzte prebentzio neurriak ufadek kalterik ez eragiteko. Nera Garzia lankideak azalduko digu jarraian zein den egoera Araban. Elurra eta haizeagatik abizu horia ezarri du Euskalmetek eta asteazkenerako alerta laranja izango da. Bihar elurkota 300-400 metrotan kokatu daiteke. Oraingoz Gorbeia mendian ikusi dezakegu 2023ko lehen txapel zuria. Horrez gain, ostegunera arte prezipitazio handiak izango dira. Nire kasuan elurra ezak bat ere gustatzen, ze bizikletos egiten naiz leku guztietara, eta orduan elurrarekin ezinezkoa da niretzat bizikleta hartzea. Orduan garraio publikoa hartu behar dut, kotzea izotzarekin ezinezkoa dealako. Baina egia da, asteburuetan elurra gogoko, gustatzen zaidala, launekin jolasteko edo eski egiteko. Azkenean guztioi gustatzen zaigu elurra, baina egia da arriskutsua dela egunero kotxe hartu behar dauzu eta holan. Baina, hortontan ez du euririk egin, hasi que ondo torriko zaigu, ziur. Normalean bizikletaz etorri naiz lanera, beraz, bihar oinez etorriko naiz bada espada, ez? Denbora gehiago izan beharko dut lanera etortzeko, eta hori kontuan izan beharko dut, eta gero nire bizitzan, nire egunerokotasunean kirola egin ohi dut, korrika egitea, eta hauetan ezingo dut, eta beraz, gimnasioan edo piztinan egin beharko dut kirola. Niretzat bizikleta dela eta ez zait asko gustatzen euria, baina bai oso urte lehorra esan dugula, eta azkenean ere eskertzen dela euri pizka bat, eta inkluso atzo bezalako eguna politak izaten dira ez ikustea nola euria etortzen den, eta elurra ikusteare polita izango da, zeren ez dakizen bat urte pasa diren ikusi genuenetik, azkenik ez dakit. Aipatu bezala idanik elurtuak dira Euskal Herriko zenbait toki garaitan, gainera orduek aurrera egin ala apaldu egingo da elur maila eta baliteke beste zenbait lurralde ere zuritzen hastea laster. Euskalmeten arabera eguerdi alderako elur maila 600-700 metrora jaitsi da, gauerako 400 metro ingurura. Aurkitzen da une honetan Sandra Urra kazetaria. Elurra Nafarroara iritsi da hemen auritzen 20 zentimetroko geruza ederra daukagu, momentuz elurrak larre guztiak estali ditu zuriz. AMTek bihar eta gaur bitartean Nafarroako Pirinioetan ezarri du alerta laranja, izan ere haitze bolada indartsuak egonen dira eta elur pilaketak egon daitezkelako, baina horrekin batera ere adi egon zeren eta Arga eta Ebroko ibaietan uholdeak egoteko arriskuak egonen dira. Ebroko Konfederazio Hidrografikoak momentuz alerta horia ezarri egin du. Gaizlatuta eguneko berriekin bukatzeko, UB Zinema Euskal Film Laburren jaialdiaren 16. edizioa urtarriaren 25-etik 27-ra ospatuko da. Aurtengo erronka nagusia jaialdira publiko berria erakartzea da, eta helburu horri begira sail ofizialean senior saria izeneko sari berria sortu dute.
UE Zinema Euskal Film Laburren jaialdiaren 16. edizioa urtarrilaren 25-tik 27 ospatuko da. 84 ikus-entzunezko aurkeztu dira jaialdira, baina 32 izan dira filmera pasa direnak. 10 zail ofizialera, 10 ikasle zailera eta 12 bideoklip zailera. Guztira 4.000 euroko sariak banatuko ditu UE Zinema jaialdiak. Antolatzaileen esanetan, eskarmentu handiko zuzendari eta lantaldeak daude lan horien atzean. Epaimaia ofiziala Andoni Mas kazetariaz, Nagore Ezeiza film zuzendariaz eta Kepa Errasti aktore eta gidoialariaz osatuta egongo da. Horrez gain, Urri Urizar mundukideko komunikazio arduradunak 3 zailetan dagoen mundukide saria emango du, epaimaia ofizialarekin batera. Izan ere, 3 zailetan aurkeztutako film laburren artean giza eskubideak eta justizia sozialaren gaiak egokien zerratuta dituen film labur onena izango da saritua. Bestalde, Mondragon Unibertsitateko ikasle talde batek emango du Bertigo saria. Diru laguntza publikorik gabe ekoiztutako eta banatutako filma izango da saritua. UE Zinema jaialdiaren 16. edizionen erronka nagusia da jaialdira publiko berri erakartzea, eta helburu horri begira, sail ofizialean senior saria izeneko sari berria sortu dute. Hala, pertsona nagusiek sail ofizialeko senior saria emango dute. Honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Miren Basaras mikrobiologoari eguerdian egin jogun elkarrizketarekin agurtuko zaituztegun. COVID-19 inguruko azkenak mintzagai horremestez, besterik ez zure aldetik hauek izan dira, eguerdiak guran aurrutzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Kaixo! Gaur, Pirinioak eskualdeko Auritzberri bisitatuko dugu. Auritzberri edo Auzperri. Administratiboki Erroibarren baldin badago ere, geografikoki Urrobi ibaiaren goialdeko haranean kokatzen da. Auritz eta Orreaga herrien ondoan. Bazatozte? Bazen. Joseba, egunon. Erroibarrera etorri gara, baina Auzperrira, Aurizberrira, nora etorri gara? Bueno, Aurizberrira berez, baina guk Auzperri erratzen dugu. Auzperritza. Auzperrin kokatuko gara, baina esan bezala Erroibarreko herri bada. Aitor, Pirineki esnekien egoitzan gaude, zuena, eta honi buruz arituko gara, azalduko diguzu. Elbira, Auzperrin gaude, egunon. Egunon. Ongi? Bai. Bai, gu baitare. Hotz pixkat orain. Bai. Sartu da iduzkia eta orain hotza. Baina, bueno, helduko diogu honi ere, bai. Bai. Auzperrin bizi zara? Bai, bizi naiz. Berez, ez zara bertakoa, eh? Ez, ni uretakoa naiz. Pili, zurekin bildu naiz, zu aritu izan zarelako lanean gizarte zerbitzuetako langile bezala, etxez etxe adineko jende horrekin, eta hemen Erroibarreko adineko jende horrekin. Egunero legez, eguneko elkarrizketaria atea irekiko diogu horretarako gaurkoan gurekin daukagu Miren Basaras mikrobiologoa, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion. Bueno, COVID-arekin lotutako azken berria izan da, aldara berri bat antzeman dutena, ez da, Kraken izeneko hori. Zer dakigu horri buruz? Bueno, zehaztasun batzuk. Kraken izena oso pomposoa da, oso beldurgarria da,
baina esan behar da, lehenengo eta behin, ez duela inolako osasun erakunderik jarri, baizik eta izen hori, modu edo medio mediatikoak edo jarri dutela, ezta? Hau da, osasunaren mundu erakundeak, Europa edo Estatu Batuetako gaixotasun infekziosoak zaintzen dituzten zentroak, eta ez dutela izen hori aipatzen, ezta? Zer dakigu, lehenengo eta behin, ez da aldaera bat, da azpi aldaera bat. Zer esan nahi du horrek? Une honetan gure artean eta mundu osoan printzipalki mugitzen ari den aldaera Omikron da. Eta Omikron aldaera hori aspalditik ezagutzen duguna, urte bat baino gehiago, eta zer gertatzen da? Virusaren evoluzioa dela eta Omikron hori aldatzen doala. Eta aldaketa horri esker, azpi aldaerak eta azpi aldaerak sortzen dira, eta kraken deituriko hori edo izendatu hori bat da, horietariko bat da. Eta dakiguna da, badala azpi aldaera bat, Omikronen barneko bi azpi aldaera elkartu egin direla esango genuke, errekombinatu egin direla, eta eman dutela azpi aldaera hau. Eta, mundu osoan oraingoz ez daude kasu askorik, bereziki antzeman zen Estatu Batuetan, eta handik gero ikusi da beste lurralde batzuetan ere badagoela, eta Estatu Batuetan ematen ari dan intzidentzia edo kasuen igoera handia dela, hori da dakiguna momentuz esango genuke. Desberdintasunik dago, edo desberdintasun argirik dago Omikron eta Kraken edo honen artean? Bai, virusaren evoluzioan ikusten dena da, Omikronen, barnean Omikron, esan bezala urte bat baino gehiago sortu zan, esango genuke edo antzeman zan, virusa jarraitzen du mutatzen, jarraitzen du aldatzen, eta aldaketa horretan, aldaketa horiek mutazioak direnak, errekombinazioak direnak, eta pizka bat aldatzen doa. Beraz, orain dagoen Kraken hori kakotzen artean eta Omikron hori, hasierako Omikrona ezberdina dira, ez da pizkatxo bat. Sintometan eta sintometan ez hainbeste. Sintometan sintomak antzekoak dira, eta ikusten dena da, momentu honetan dagoen sintomatologia edo honek sortarazten duen sintomatologia Estatu Batuetan ikusi izan da arnasbidekoa, hau da ondo eza, hotzeria, sukarra, paziente batzuetan, estula, nekea, hau da, Omikron horrek eman izan duena esango genuke. Baina, orain artekoaren antzekoa, ez dela arriskutsuagoa Omikron baino? Arriskutsuaren aldetik dakiguna da, badirudi immunitate sistema egokia baldin bada eta immunizatuak baldin bagaude, hau da dosi nahikoak baldin baditugu txertoetan eta azpi aldaera honek ez duela larritasun gehiagorik ematen edo hospitalizazio maila handiagoa ematen duenik edo ez da ere heriotzak gehiago ematen duenik. Beraz, ez da arriskutsuagoa. Hori da momentu honetan ditugun datuak. Gabonen ostetik pentsatzekoa zen, ez? Elkarretaratze handien ondoren, espero zen COVID eta gripe kasuen gorakada bat etorriko zela, ez dakit zein puntutan gauden? Orain gauden puntuan da, azkenengo asteetan arnaz bideko virusak edo arnaz bidetik transmititzen diren virusak bereziki gripea eta bereziki COVID-19 edo SARS edo koronavirus hau gure artean dagoela, hospitalizazio mailan ikusten dena da COVID-aren egoera mantentzen ari dela, ez da ala egon igoera bat, eta gripearen kasuan ikusi eginda azkenengo asteetan igoera txiki bat egon izan dela. Beraz, oraingoz neguan gaude, oraingoz Gabon ondoko, festen ondoko pilpil horretan gaude, etxean gaude hainbat denbora, eta oraingoz tente eta adi egon behar gara zer gertatzen den arnaz bidetik transmititzen diren virus hauekin. Txina izan da baita ere COVID-arekin lotutako berrien titular guztiak bete dituena azken asteotan. Zer ari da gertatzen bertan? Bai, esan ez dakigu oso ondo zer ari den gertatzen, ez da, Txina beti izan da, herrialde nahiko isil bat, eta oso ondo ez dakigu pandemia honen hasieratik oso ondo zer gertatzen zen, ez da. Une honetan dakiguna edo behintzat hori erakusten dutena, da COVID-0 estrategia bertan bera gelditu zenetik, hau da, han egon zan estrategia zan edozein pertsona positiboa zana isolatu egin behar zan, eta isolamendu hori konfinamendu
nahiko bortitz batekin, ez bakarri pertsona horiek, baizik eta herriak eta konfinatzen zituzten, eta milioika pertsona, eta hori bertan bera gelditu izan da, eta horren ondorioz zer gertatu dan, positiboak izan direnak, beste pertsona batzuk kutsatzen hasi direla, ezta? Eta COVID kasuen igoera nabarmen bat egon izan dela. Kopuruen aldetik, bai kasuen igoera bat, bai hospitalizazio mailan badirudi ere egon izan dela igoera bat, eta baita ere heriotza mailan, hor esaten dute datu desberdinak. Ez da batzuetan esaten dute oso hildako gutxi dituztela, beste batean esaten dute azkenengo hilabetean 60.000 hildako egon izan direla, orduan. Ez dakigu oso ondo ze inpaktua duen benetan COVID horrek, ezta? Baina kasuen igoera bat egon izan dela, bai. Zergaitik hori, esan bezala COVID estrategia hori bertan bera gelditu delako, eta bigarrenik, eta oso garrantzitsua da, nik uste dut, han erabili izan dituzten txertoak, ez dira guk erabilitakoak bezain eraginkorrak. Hori hasieratik genekien, ezta? Beraiek aurkeztu zituzten txertoiek eta egin zituzten analiziak, datu klinikoak, eta erakusten zuten beraien eraginkortasuna ez zela hain altua. Eta gero, oso garrantzitsua ere, badirudi hango immunizazio maila, hau da, zenbat pertsona txertatu diren eta txertatu diren ondo, esan nahi dut dosi guztiekin eta errefortzu dosiekin, eta ez direla hemen bezain beste, edo hemen bezain altua. Eta horrek egiten duena da, beraien immunizazio maila basuago izatea. Beraz, virusak eragin altuagoa dauka. Txinako gertakari hauen ostean, osasuneko mundu erakundeak ohartarazi die Europako herrialdei, garraio publikoan, baina baita ere barrualdeetan maskara erabiltzea, zer deritzozu? Hemen arazo printzipalena da badagoela kasu honetan herrialde bat, Txina, baina baita ere beste herrialde batzuk non birusaren transmisioa altua den. Horrek zer egiten du? Horrek egiten duena da birusari aukera gehiago eman, mutatzeko, aldatzeko, eta beraz agian aldaera edo azpialdaera berriak sortzeko. Eta ez dakigu berri horiek nolakoak izango diren, ezta? Hori dela eta, osasunaren mundu erakundeak dino, hori kontrolatu behar dugu, hori tente edo horren adi egon behar gara, eta beraz, kontutan izan da hori, leku jende asko pilatzen den lekuetan, gaizki aireztatuta dauden lekuetan, eta komeni da momentuz jarraitzea maskarak erabiltzea, ezta? Baina hori hasieratik genekien, ezta? Arrisku bat dagoelako, eta arrisku hori baita ere pertsonaren arabera, bere egoeraren arabera, esan nahi dut bere egoera inmunearen arabera, osasuna egoeraren arabera, baloratu beharko du, ea benetan erabili behar duen ala ez, ezta? Esan bezala leku horietan non jende asko pilatzen den, eta non aireztapena txarra den. Egun esaterako kontraesan bat ikusten dute askok, ez? Garraio publikoan maskara erabili behar izatekotan, baina barrualdeetan ez. Nola ikusten duzu zure egoera? Bai, hori bada, batzuek esaten duten kontraesan bat, baina egia da, garraio bidetan, gehienetan jende asko pilatzen den leku bat dela. Agian taberna batean ere, edo beste leku batean ere, baina zu taberna batetara joaten baldin bazara, agian da, zuk nahi dozulako, ezta? Orduan, hor erabili behar da maskara, bakoitzak baloratu behar du, ea benetan sartuko den leku horretan, ala ez den sartuko, ezta? Ikusita nolakoa den aireztapena, ezta? Agian, ateak zabalik baldin badaude, aireztapen egokia izan daiteke, baina dena itzita baldin badago, arrisko altuagoa izango da, logikoa den bezala, ezta? Orduan, bakoitzak baloratu beharko luke hori. Bestalde Txinatik zetozten hegaldiak ere arrabotsa piztu dute, ez? Zer egin horiekin, mugatu, ez mugatu, eraginkorrak dira horrelako neurriak, horrelako aldaera berrien aurrean? Hemen aldaera hori guztiz berria izango balitz, eta baldin badakigu momentu horretan sortu dela demagun Txinan, eta une horretan sortu dela, eta hori izan dela fokua eta agian hori debakatzea ondo legoke, baina jakinda
segurazki aldaera hoiek edo azpialdaera hoiek jadanik mugitu egin direla mundu osoan zehar ez dauka inolako zentzurik, ezta? Esan nahi dut, orain arte Txinatik bidali egin dituzten laginak aztertzeko ea ze aldaerak edo ze azpialdaerak dituzten eurek, ikusi izan da direla Europan mugitzen ari direnak, ezta? Ez direla berriak edo desberdinak eta bar, ezta? Orduan ez dauka zentzurik. Beste gauza bat da, edozein unetan, bai Txinan, bai Indian, bai Europan, bai edozein lekutan, zaintza epidemiologiko bat egitea eta zaintza virologiko bat egitea, hau da, virusa ikustea ea benetan aldaerak eta azpialdaera berriak sortzen dituen, ezta? Baina hori egin beharko litzateke mundu osoan, ez bakarrik leku edo puntu konkretu batean. Aldaera horiek arriskutsuagoak izateko portzentaia edo berdina da? Ez dakigu ze portzentaietan, hau da, virusaren evoluzioa dela eta berak jarraituko du aldatzen, ezta? Hori da, virusek egiten dutena une oro, ezta, aldatzen joan. Etorriko ote den aldaera bat guztiz aldatua dagoena, beraz gure immunizazio edo gure babespen mailetatik ihes egiteko gai izango dana eta bar, ez dakigu. Une honetan ez da gertatzen hori. Eta zaila da, egia da, zaila da, zergatik sortu izan dugun immunizazio maila edo defentsa maila horiek egokiak direlako. Eta are gehiago oroimen bat uzten dute gure barnean. Beraz, kontaktu berria daukagunean virus horrekin, berehala berpiztuko dira, ezta? Eta hori da mezu ona, eta da, bazken finean, sistema immuneak edo gure defentsak egiten dutena une oro, zebestela beti egongo ginateke gaixorik, ezta? Gure artean dauzen ez virusak, baina hainbat mikroorganismoen aurrean, ez da denbora guztian egongo ginateke gaixorik, edo inkluso hilda. Orduan, zorionez badaukagu sistema immune potente bat, indartzu bat, ez da, pertsonak gehienok, eta horrek egiten duena da kontrolatu kasu honetan ere virus horren erasoari, ez da. Maskararen hausira bueltatuta, oso ondo azaldu duzun bezala, ez? Zergaiti hori, sarretan aipatu dugu pandemian zehar ere, ez da? Mezu kontrajarriak jaso izan ditugula neurrien gainean. Ez dakit berdina pentsatzen duzun, orain garraio publikoaren erabilera horrekin, eta ez beste barrualdeetan. Nik beti esan dut maskararen erabilera horretan, eta komentatu dudan bezala, arrisku altu bat dagoen lekuetan erabili beharko litzatekela. Berdin zait garraio publiko batean, zein leku itzi batean, non jende asko pilatzen den, eta bar, ezta? Orduan, batzuetan, bai, mezu kontrajarriak entzun izan ditugu, ezta? Esan bezala, arnaz bidetik transmititzen diren edozein virus, eta kasu honetan, intzidentzia altuko virus bat, SARS-CoV-2 hau da COVID-19 sortarazten duena, koronavirus hau, intzidentzia altuko gune bat baldin bada, hau da, transmisio modu erosoan transmititzen baldin bada, ematen duen inpaktua hospitalizazio mailan, heriotza mailan altua baldin bada, pertsonen artean distantziarik ez baldin badago, hau da, pertsona asko pilatzen baldin bada leku itxi batean, gainera leku horretan zaugarriak baldin badaude, ezta, esate baterako ospitalak eta bar, erabili beharko litzateke maskara. Txertaketari buruz ezen ere, momentu honetan ez, virusarekin elkarbizitzenen fase honetan baldin bagaude, egin batean txertoei esker izan delako, ikusi dugu ezinbestekoak izan direla urte guzti hauetan, baina etorkizunera begira ere plantatzen den galdera da, ez? Beharrezkoa izango da urtero errefortzu dosi bat ematea, noiz arte, zein aurreikuspen egiten dira? Agian bai. Urtero esate baterako txertatzen gara griperen kontra. Gripe kasu horiek hain erosokorrak ez izateko, hospitalizazio maila kontrolatzeko, heriotzak kontrolatzeko, eta bar, eta hori egiten da gripearen txertoari esker, eta gomendatzen da populazio bat bereziki zaugarriak direnak txertatzea, eta hori ez aparte edonork gripea pairatu ez duena, nahi ez duena, Gauza bera gerta daiteke COVID-arekin. Hau da, txerto berriak baldin badaude, moldatuak baldin badaude aldaera eta azpialdaera berrietara, bagian indartze dosiak beharko ditugu, ezta?
Denok ez dakigu, agian bakarrik zaugarriak diren populazioa azken finean beraien sistema immunea berriro berpizteko, berriro indartzeko, eta horrela hospitalizazio maila horiek jaisteko eta heriotzak jaisteko. Orduan, nik uste dut, segurazki orain negu honetan aurre ikusiko da urrengo hilabeteetan zer gertatuko den birus honekin, eta birus hori mantentzen baldin bada egoera basu batetan, intzidentzia basu batetan mundu osoan zehar, agian gerta liteke datorren neguan, datorren udazken neguan berriro igotzea, intzidentzia hori. Eta orduan kasu horietan, agian esan bezala, immunitate sistema hori indartu beharko da populazio batzuetan. Txina aipatu dugu, baina askotan ere pandemian zehar aipatu dugu. Txertoen unibertsalizazioaren behar hori eta zein urrun gauden oraindik, pandemia hasi eta 2 urtera. Ez dakit nola evoluzionatu duen pandemiak munduan zehar. Txinatik datozen berriak argi ditugulako, baina beste munduko tokietatik ez dugulako informazio askorik jasotzen, ez dakit. Bai, dakiguna eta zaila da baita ere mundu osoan zehar zer gertatzen ari den une oro jakitea, sarritan informazio hori ez dalako ailegatzen, eta Afrikako edozein lurraldetan agian garrantzi handiagoa dute jateari, benetan COVID-a duten ala ez jakiteari baino, Orduan, sarritan ez dakigu, ez ditugu datu horiek, baina bai nik uste dut txertoen unibertsalizazioa, hau da mundu osora eta leku guztietara ailegatzea badala ezinbesteko gauza bat, eta hori ikusi izan dugu pandemia honetan, nik uste dut Europan nahiko harin izan genituen txertoak, bai Europan, bai Ipar Amerikan, baita ere Hego Amerikan egiezan, baina beste lurralde batzuetan ez hainbeste, eta ikusten duguna da ezinbestekoa dela osasun publiko bat kontrolatzeko edo osasun publikoko arazo bat kontrolatzeko mundu osoan, mundu osoko txertaketa bat egitea. Eta are gehiago ez bakarrik hori, nik batzuetan komentatu izan dut, niretzako penagarria dela agian hemen edo Europako beste herrialde batzuetan txertoak botatzea kadukatzen direlako, hau da, erabili ezin direlako, bere data bertan bera gelditu delako, eta agian ez eramatea aldez aurretik beste herrialde batzuetara. Nik uste dut hori badala erreflexio puntu bat hainbat herrialdek egin behar dutena. COVID alde batera utzita. Tximino Baztangak kasu batzuk ere izan ziren aurreko urtean gurean, zein izan da honen bilakaera? Ikusten ari garena da, kontrolatuagoa omen dagoela, egia da azkenengo hilabeteetan edo udatik ona kasuen igoera bat egon zala, hor osasunaren mundu erakundeak ikusita ze arazoak gertatzen ari zala herrialde ezberdinetan, bereziki Europan, alerta bat eman zuen, larrialdi bat eman zuen, eta larrialdi horrek egiten duena da protokolo batzuk ezartzea, adi egotea, ikustea zer gertatzen ari den. Ikusten duguna da, kasu honetan Euskal Autonomia Erkidegoan aitortu egin diren kasuen kopurua dela gutxi gora bera 250, Espainia mailan 7.000 kasu edo egon izan dira, eta momentu honetan askoz ere kontrolatuagoa dago, bereziki protokolo horien gaitik, eta bereziki baita ere, kontaktu horiei, hau da, positiboak izan diren kontaktu horiei, edo beraien kontaktuei, txerto bat baita ere eman zaielako, eta horrek egin duena da gaixotasunaren intzidentzia jaisten joan. Birusa da kalde batetik, baina bakterioak ere badaude bestaldetik ez, eta sarritan entzun dugu bakterio hauekiko, antibiotikoekiko erresistentziak edo erresistenteak bilakatzen ari garela, ez? Beldur pixka bat ematen duen gaia bada, ez dakit zein abiaduratan ari den gertatzen hau? Bai, bada beldurtzeko gauza bat, izatez hitz egiten dadala pandemia isil bat, hau da, nolabait esatuko ohartzun askorik ez duen pandemia bat, baina arazo bat bihurtzen ari dela. Eta zein da arazo printzipalena, badaudela hainbat bakterio, hoien kontra ditugun baliabideak, hau da, ditugun antibiotikoak oso eskazak direlako. Eta oso eskazak direnez, orduan, posible da ailegatzea une bat non ez dagoen botika nahikorik
tratamendua emateko eta beraz bakterio horiek sortzen dituzten gaixotasunak emateko. Esate baterako, pentsa dezakegu gerno-infekzio bat, ezta? Gerno-infekzio arrunt bat, non bakterio arrunt bat sortzen duen, dela Escherichia coli, gertatu izan dira Escherichia coliren andui batzuk, edo aldaera nahi baldin badugu, bakterioetan andui hitza erabiltzen da, andui batzuk ez direla gai izan kontrolatzea momentu honetan ditugun botikekin. Eta hori arazo bat da, nola tratatu gerno-infekzio hori. Ez daukagu ezer. Eta horrelako kasuak egon izan dira, esate baterako Estatu Batuetan eta pertsonak hil egin dira. Eta badaude beste hainbat bakterio, esate baterako pneumoniak ematen dituztenak, eta arazo bat bihurtzen ari direnak. Orduan, ni uste dut, badala alde batetik antibiotikoak agintzen dituztenean ondo erabiltzeko mezu bat, ez guk nahi dugun bezala, hau da, dosiak esaten dituztenean 3 dosi ematea edo 3 dosi hartzea modu egokian hartzea, ez esatea, eskastu zait bat hartzea, urrengoan hartzen ditut 2, hau da, modu egokian hartzea, hori da puntu bat, eta beste puntu bat da, medikuak eta antibiotikoak preskribitzen dituzten osasun profesionalak, arretaz preskribitzea hori, hau da, behar denean bai ematea, baina ez edozein arazogaitik ematea esango genuke. Eta gauza bera, osasun edo gizakiaren osasuna kontrolatzeko, baina baita ere animalien ikuspegia edo landaren ikuspegia eta ez edozein modutan erabiltzea botikak. Klima larrialdiak uste duzu zenolako lotura du bakterioen erresistentzia prozesu honekin edo bintzate azkartzearekin, gizakiak esku hartuta? Klima aldaketak badauka bere garrantzia ere. Zergaitik, ikusten ari garelako mikroorganismo ezberdinak bere habitata edo bere lekua mugitzen ari direla leku batetik bestera, ezta? Batzuetan, badaude mikroorganismo batzuk transmititzen direla eltxoen bidez edo beste artropodo edo animalien bidez, eta hoiek mugitzen baldin badira lekuz, baita ere mikroorganismoak mugituko dira. Esate baterako, badaude sukar batzuk, Krimea Kongo deitzen dena, izen horrekin esan dezakegu, Krimea Kongo hemendik ez da egongo, ezta? Detektatzen ari dira estatu mailan, ezta? Eta lehen ez ziren detektatzen, nola ailegatu izan dira ona? Ailegatu izan dira globalizazio dala eta akain batzu, gure artean dauden akainak kutsatu egin dira eta transmititzen ari da, ezta? Beraz, arazo bat bihurtzen ari da. Edo beste gaixotasun batzuk, adibidez, Zika deitzen den gaixotasuna, edo West Nile deitzen den gaixotasuna, gure artean ez dana momentu honetan egon, baina bai Andaluzian, eta Andaluzian lehen ez zegoen ailegatu izan da hori. Beraz, Andaluziatik ona pausutzu bat da, ezta? Orduan, edatzen ari dira hainbat mikroorganismo, eta horrek egiten duena baita ere, erabili daitezken botiken arazoa handitu egiten da, ezta? Orduan, badauka eragin bat guzti horrek. Beste botika batzuk, suposatzen dute ari direla zientzialariak ikertzen, honi aurre egiteko? Hor dagoen oztopo nagusiena da beste botika horiek ikertzeko eta bilatzeko orain arte gehien ikertzen zutena edo erabiltzen zutena edo asmatzen zituztenak ziren enpresa farmazeutikoak. Orain enpresa farmazeutikoak esaten dute zertarako inbertituko dut hainbeste edo diru jarriko dut hainbeste botika bat ateratzen, gero botika hori oso denbora gutxitan erabili ahal izango da eta erresistentziak sortuko dira. Beraz, nik etekinik ez dut izango, ezta? Orduan, arazo bat da, ezta? Eta ez duten nahi inbertitu botika berri hoiek bilatzen. Erronka handia, beraz, aurretik daukaguna gai honekin? Erronka oso handia eta oso kezkagarrian ikuste dut. Bintzat ere, eta pandemiak zerbait irakatzi badigu baita ere izan zen zoonozi, hitz hori, zen nolako lotura daukan, munduak edo, inguruneak duen osasunak, gizakiak duen osasunarekin ere. Dudari gabe, gainera ikusten ari gara, gaixotasun berri guztiak emergente moduan kontsideratzen direnak edo erremergenteak, hau da, azalaratzen ari diren berri horiek
ia denak zoonotikoak direla, ia denak animalitatik gizakira transmititzen ari direla, ezta? Eta, badakigu animali guztiak, mundu osoan dauden animali guztiak ezin direla kontrolatu, hori ezinezkoa da, ezta? Baina bai nik uste dut, indartze bat egin behar dugula zaintza epidemiologiko horretan eta mikroorganismoen zaintza horretan, ezta? Zer gertatzen den une oro munduko puntu guztietan, ezta? Ez bakarrik zentratu gure begirada Europan edo Estatu Batuetan edo maila horretako herrialdetan, ezta? Baizik eta edozein herrialdetan, edozein puntutan arreta jarri behar dugula eta begia jarri behar dugula. Miren Basaras, mikrobiologoa, eskerrik asko beste behin Hamaika telebistara gerturatzeagatik eta gako guzti hauek ematagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengora arte.